kulturismo naturala. Bai. Ze desberdintasun dauka naturalak kulturismo normalarekiko. Guri antidopinak itzen dozkuen normalien. Urtean edozein egunetan, federaziokoak etorri galdiez, eta antidopain batin. Kontrolpean zaudete orduan. Bai, eta guri normalien, bueno, beste federazioetan, antidopinak ez dauz. Baina guri antidopin baten positibo baten dugu, 6.000 euro pagabar duguz. Bai, 6.000 euro. 6.000 euro arteko isunak dauzkazue? Bai, eta bizitza osoan ezin dugu kumpidu dugu. Wow. Behin ja arau hori hautsizkero? Fuera. Kalera, betirako. Beraz, bale, eta zer da hartu ezin duzuena zuek? Zeran da, lista bat dau, olimpikoa, eta horren barruen dauen guzti ezin dartu. Nolabait izango dira, giharrak eta sendotzeko sustantziak. Bai, adibidez, marihuana ezin dartu. Ara? Kokaina eta horreko gauzek ezin desartu, baina, bueno. Kafi alden baseon, baina onja ez. Ezin duzue kaferik hartu? Bai, kafie, bai. Listatik kendu egin dute. Zerrendatik kendu egin dute, bale. Kafe barik hilin digona. Eta en plan frenadol, aspirina eta hola? Kontu eukin behar da horregaz bere. Serion? Bai. Eta gaixo bali Mugak gainditu gabe eta. Gaixo basauz, naturala hartu behar da dana. Gero hitz egingo dugu zure elikaduraz eta pixka bat, baina orduan zuena izango litzateke era natural batean, ez da? Hoi da. Zuen gorputza zaintzea. Hoi da. Hori da kulturismo azken batean, edo?